Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, miserio santuak behar bezala ospatu dezateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula jaiko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik, eraman entzala betiko bizitzera. Amen. Jainko alguztidun beti erekoa, zeruko ospera eraman zenuen gorputz eta harima, Maria Birjina sortzezgarria zure semearen ama. Iguzu goiko ondasunak bila ditzagula beti, arekin batean zeruko ospea iritsi dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Emakumeak berriz, ies egin zuen basago
hazia izango dute guztiek. Baina, bakoitzak bere mailan. Aurrena Kristo, lehen puntu bezala. Gero Kristo guztia, ura berriz etortzea. Ondoren azkenekoa. Kristo jainkoa ikarik errengoa itzultzen dioinean, ahalmen, aginte eta indar guztia ezerezu ondoren. Bera, euki bat maitua berretzak. Jangoikoak etxai guztiak haremani azpian ikinean den. Eriotza izango da. Azkenik ezerezuko den etxai. Izan ere, liburu santua onera dio. Guztiak haren honi azpian ezarri ditu. Jaunak esana? Eta, aurrekoan, 75 urte kumplitzen dira eta
hori modu aurreratuan gertatu izan duela ospatzen du gaur elizak. Dogmak elizak deklaratzen ditu, guk halako seguritate egin dezagun gauz bat sinesteko momentuan, baina ez da orduan errealitate hori existitzen hasi, baizik eta lehenagotik hala zen. Eta kasu honetan, pentsatu dugu, Mariaren zeruletzea, Mariaren jasokidea, hasieratik leku gehienetan ospatu izan dela, dogma izan baino askoz ere lehenagotik. Eta bi adierazpen egoten ziren, bi esplikazio teologiko ezberdin egoten ziren. Bat, lehenengoa, dormizioarena, hau da, Ama Birjina ez zela hil baizik eta lokartu bezala egin zela eta aingeruen zeruetara eraman dela. Eta bestea, hain zuzen ere, hil baino berehala piztu egin zela. Bi moduetara adierazten izan du teologiak gaurkoan ospatzen ari garen errealitate hori. Baina edozein kasutan, eta honekin bukatuko dut, bi gauz batez ere ulertzera eman nahi dizkigu gaurko festatu handi honek. Lehenengoa itxaropena eman nahi dugu. Kontutan izan dezagun, mundu hontako ibilbidea bukatuta ere esperoa genula maite genuen jangoikoa. Eta errealitate horrekin itxaropena eman nahi dugu. Eta bestetik, Ama Birjina gure begibista baita ere jartzen digu gaurko festak. Pentsatu dugu, Jesusek amatzat eman zigula bere ama gurutzean zegoelarik, bere ikasleari horra hor zulema esan zionean. Horregatik, gure momenturik berezienetan ama kontutan eduki behar dugu, eta gure zeruko ama festetan, udaran, negun, momentu alaietan, momentu tristetan, denetan gurekin behar dugu. Horregatik oso bereziki, tenkoain, abuztu berdin, eta gainera herriko festetan. Berari eskatzen diogu, gure herriaren alde, Aresoko herriaren alde egin bezala. Bizi gaitezen bakean, maitasunean, fedean, elkartasunean. Sinisten dut jangoiko eta guzti dut zeru lurren egilean. Sinisten dut anesene bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko ital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Andre Mariak zaindu eta babes dezala osasunean, maitasunean, elkartasunean eta bakean.
entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Igo bedi zugana jauna gure eskaintza gartsua eta Andre Maria zeruetara jasoaren otoitzez, egizu gure bihotzak ere beti zuganako bidean ibil daitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoikoa guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur, Maria Virginia jangoikoaren ama zerura jasoa izan baita. Beraudegu egunen batean aintzaz betea izango den zure Elizaren hasiera eta irudia. Beraudea bere itxaropen eta poziturri. Oraindik bidean erromes doan zure herriak, ez duzu utzi hilobian usteltzen, zure semea miragarriro sortu zuen amaren gorputza. Biziaren iturria munduari eman zion gorputz garbia. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen. Amen.
santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiokotatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiokotatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odegarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu deituzulako, eta apaiek eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzalan. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maintasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki Javier Arandarai, Gregorio Belaunzaran, Maria Pilar Otermin, Paulina Ansorena, Jose Saizar, Joseba Olazabal eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Toatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta ekizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure zenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakeak gure egunotan. Zure errukiari eskartekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna,
errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaio zuen pakeak. Jaungoikoarekin lotsa ona munduko bekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zurtzeko baina
Sakramentu salbagarri hartu dugu jauna, iguzu Andre Maria zeruetara jasoaren otoitzez, piztueraren eintzara iritsi gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta Ama Birjinaren egun ederra pasa dezazuela guztiok, eskerrik asko, gaurko kantalari organistai, eta bere ikatzeko jauna zuekin, eta zaintzatela jainko guztiadunak aitak eta semiak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean. Está bien.